Aizu, belarri prest izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Hasteko eta behin, ariketak iraungo dituen 15 egunetan zuri euskeraz egitea proposatuko diezu ingurukoei. Eta zuk ere, nahi eta ahal duzunean, ulertzen dutenekin euskeraz egingo duzu. Ados. Eta zer egingo dut ulertzeko zailtasunak baditut? Ba, horrelakoetan eskatu solaskideei polikixeago hitz egiteko, edo berriz esateko. Kontua ez da horrenbeste den dena ulertzen duzun eta hitz egiterakoan duzun edo ez duzun erraztasuna. Kontua da dakizun hori erabiltzea. Primeran, halaxe egingo dut. Belarri prest txapa jantziko dut eta horrela, niri euskaraz egitea nahi dudala azalduko diet guztiei. Bai horixe. Jokaera horrek gainera euskararen ateak irekiko dizkizue zuri eta zure ingurukoei. Eta ikusiko duzu, ohartu orduko euskara gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan erabiliko duzue. Horixe baita helburua. Guztion artean euskararen erabilera handitzea. Ederki, badakizue beraz, baztertu aurreiritziak eta niri egidazue beti euskaraz. Nik berriz, egoeraren arabera erabakiko dut eta seguru gehiago egingo dudala. Euskararik onena erabiltzen dena baita.